Organoa tekladun instrumentu bat da. Banan afineutako tutu askoaz osatuta. Tutu honetara haize estutua bidaltzen jake auzpo mekaniko batzuen bitartez. Kontroleak hartzen ditu tekladuak, pedalak eta oinekaz edo eskuz zuzentzen daben aginteak. Fatxada mota desberdinak dagoz. Egin ziren denporan edo organogilearen gustuaren araberaz eraikita. Orduan, diseinu barrokoak, neoklasikoak, neogotikoak, oraingoak eta abar aurkituko dugu. Organo batzuek itxura desberdinak eukileukiez. Kasu batzuetan, organoa bi gorputz berezitan eraikitzen da. Kaxa handiago bat, non organo nagusia eta organo basua egon aldeikeken, eta beste txikiago bat, bizkarreko organoa edo kadereta deitzen dana. Organo baten aurpegi edo aurreko aldea edertzeko bestelako gauzak eukileikez. Adibidez, ateak organoa gordetzeko. Ate honek, margolanen jantzita aldira eta aurpegi hori itxileike tutuak babesteko. Organoaren tutuak itxura eta material desberdinetakoak izan leitekez, ala zelan estainu eta beraun aleazioak eguneko desberdinetan, baina zink, burdingorri edo oleskoak be aukituko duguz, eta ezberdintasun honek soinu desberdina emoten dabe kasu bakoitzean. Modu honetara, tutu tapata, konikoak, tximenedunak eta abar topau geinkez. Organo batek ez ditu aurpegien ikusten diren tutuak bakarrik, barruan tutupilo ditu eta. Batzuetan 3.000 edo 6.000 gora, eta gainera kontuan euki banan afinatu behar direla. Erregistroak organoak daukazun timbre desberdinak dira, eta kontroleatik aukeratu behar dira joko dan musika ezaugarrien araberaz. Esan gehike organoak orkestran instrumento antzekoak dituela, trompetak, flautak, oboeak, biolontxeloak, nazardoak, baita kasu batzuetan, txorikantuak, kanpai txikiak edo timbalak be. Mendeetan zehar, organogileen buruko min nagusia haizeak presio bardina ukiteko modua aurkitzea izan da soinu garbia entzuteko. Halaxe ba, organoaren historian zehar, modu askotara egindako auspoak aurkituko doguz. Baina 20. mendean, elektrizitatea heldukeran motor elektrikoek eskuz edo oinezko indarra ordezkatu eben. Auspoak haizea gorde eta banatu egiten dabez, eskuz zein motor elektriko baten bidez martxen ipintzean. Haizea estutu egiten da eta askatzerakoan tutuak sonua egiten dabe. Amaitzeko, sekretuaz egingo dugu berba. Zarratutako kaxa handi bat da, haizea tutuetara bideratzen daben kanal askogaz. Beraz, organoaren elementu garrantzitsuenetarikoa da, auspuetatik haizea hartzen dauena bera da eta. Sekretu deitzen jako behin eta eginda bere zati guztiak eskutuan zarratuta betirako geratzen direlako. Korredera edo labandera mota organo baten sekretuan, bai kanalen goiko partea, bai labanderak eta baita goiko tapak zuloak daukiez. Erregistroari tiratukeran, labanderak laban egiten dau, hiru zuloak bat egitera etorri daitezen, haizeari bidea emonez. Bestalde, balbula koniko dun sekretuan, tutu bakoitzak bere balbula dauka. Beraz, hainbeste erregistro eta teklak egituta, balbulen zenbatekoa emoten dau. Auspoak eragitean, haizeak kameratara heltzen da eta erregistro zehatz bat biztukeran kanaletara pasatzen da. Orduan, tekla bat edo batzuk jokeran, euren tutuek soinua egiten dabe.